Arratsaldean, Aitor. Kaixo, arratsaldean. Bueno, bera beti eskutuan lanean jarduten da, aurpegirik eman gabe, baina gaurkoan aurpegi emateko eskatu diogu. Eta Aitor, ze doinu jotzea pentsatu duzu beraiek sokasaltoan jardun daitezen? Ba, pentsatu dut sokasaltoan egiteko beste behin egin genduen abesti bat egin genezakela. Hauei galetuko dietea badakiten. Badakizu abesti bat horrela diona, aita, ama, zenbat... Badakizu, eh? Ongi, ba, iristen denean, zenbakiak iristen dienean, nerekin batera zenbatuko dezue? Bost arte hain zuzen, eh? Bost salto egin beharko dituzte eta gurasoak. Ni hemen txejarriko naiz, juez bezala, fallo egiten duenak, puntu igabe. Bost salto egiten ditunak, puntua. Bueno, ba, Inaxo, zuk hasi behar duzu, eh? Hasi zaiten nahi duzunean, furunda? Aita, ama, zenbat urtekin ezkonduko naiz. Ba, ba, bi, lau, bost, da, bi, eta! Oh! Nena, Isabel, zure kasua! Aita, ama, zenbat urtekin ezkonduko naiz. Ba, bi, iru, lau, bost! Ama, zenbat urtekin ezkonduko naiz. Bat, bat, bi, iru, lau, bost, dotore, puntua! Mi esker, neskak! Mi esker, Aitor, zure laguntza batik, mi esker! Bueno, dotore, juzeate, ja, jartzek ez denmen mesedez, eta orain puntuen kontakete egin behar dugu, eta uste dut, azkeneko puntua kontatu gabe daudela, bai Isabelen puntua eta baita Bittorren puntua ere, beraz gaurkoan berdinketa bat izan dugu, ba Isabelekin eta Bittorrekin, beraz barretxo txakatera beharko dituzu, eh? Isabel eta Bittor, lehendabizi, hene? Ia, jartzazu hor, hemen, bai, eta oainzuk Bittor. Beno, gaurkoan Bittor dugu irabazle! Mi esker txiribiton! Aurrikanada, eh? Zorionak, zatozte txikiak, zatozte gurasoen gana! Ze gustora itaren gana irabazita! Beno, ba orain sariak emateko garaia da! Badatozena gure lagunak sariekin! Super guraso txartelak! Inaxio eta Isabelen zako! Olai garriak eta kontaktuak eta hiperguraso txartela txiribitonek ekarriko dio Bittorri. Olai garriak kontaktua eta urrai bain asteburu bat pasatzeko aukera. Eroskiren eskutik hain zuzen ere. Balaguna, peskarrik asko etorri zaretelako, zorion txizan zaitezela eta nahi duzuen erarte. Barre usan zai duzue eta ongi izan. Bai, aio! Lehen guraso dromoko parte hartzailei arre-arre mandoko abestu arazi diegu eta orain okerrezan agil gure lagunek antzerako zerbait abestuko dute. Hain zuzen ere, txirri, mirri eta txiribitonek! Kontrolatu baitxarete, gu edo zein gauza jantzita moñoño gaudela. Dakizu zergatik, dakizu, eh? Kalitate honeko gorputzak ditugulako. Top model, eh? Kontrolatu baitxarete, ez da? Bai, bai, bai. Horretxeatik, txirrek esan digu, arrantza egin behar dugu. Horroan, txibitonek eta biok, ha? Profesionalitatea. Arrantzale, jantziko baitok, hoxe. Bai, ara zuri, bat egizu egizu bat. Hau kontutxu hau, zuri bakarrik esango dizuet, eh? Jatorra zertelago. Guri horrela, arraiak amuak inola, ta! Klaska rapatzeak, horrek. Tristune ematen digu, pena ematen digu, ez da txibiton, bai.
Horren bakuntzak, geure sistema asmatu dugu. Txiribitonek behira nolako sistema asmatu duen. Hogit arteko bai hartzen di, Eta arrai potoloak joaten zeskio. Baina ni, sistema sofistikatuagoa. Neuri argazkia hartzen die. Aixoe, arraien megeienak txueko txolatuta, enamoratuta etortzen dira. Hona musukatzen, darun, xalabardoa xartuta, traga, harrapatuta. Zeru ditzen, Sistema ona, Nolako arrantzale. Niri, txiribiton, baina, zergatik jantzizarete honelako modu xelebrean? Modu xelebrea? Bai. Aixek, profesionalak. Zalduk esan arrantza egin behar dugula. Arrantza bai, Mirrita Txiribiton, baina ez da arrainak harrapatzekoa, baizik eta astoek egiten duten arrantza. Ea, Tolosarrak, nola egiten dute astoek? Ea, baina erabat, nola egiten dute? Hori da. Ez dut ondo entzun, Eta entzun zakondo, Mirri. Tolosan garen ez, hemengo bertako merkatua mendetan izan da izugarri famatua. Oraindik ere Tolosako merkatua oso famatua da. Eta inguruko astoek ondo basku ikasten zuten bidea. Horretxeagatik kantatuko diegu astoa iei edo arre astotxo. Astoaren abia da. Arre asto. Astoaren abia da. Arre asto. Victoria, Victoria, aurrantza dotoria. Victoria, Victoria, aurrantza dotoria. Victoria, Victoria, aurrantza dotoria. Victoria, Victoria, aurrantza dotoria. Astotxo bihar Tolosarako, handik zer ekarriko, norentzako, astoaren abia da. Astoaren abia da. Arre asto. Victoria, Victoria, aurrantza dotoria. Victoria, Victoria, aurrantza dotoria. Victoria, Victoria, aurrantza dotoria. Victoria, Victoria, aurrantza dotoria. Berriro ere hemen gara Tolosako Leidor antzokian. Aizue, eta Tolosan gaudenez, eta Tolosako iauteria munduko famatuenetako badenez. Galaxiako famatuena. Baitare. Bai. Zergatik, polita litzateke, Euskal Herriko lagun guztiei, bertako iauteriko doinure bat eskintzea, ez da? Badakin zein erakutseko diogun Euskal Herriko haurtxo guzti. Badakin zue zein abesti, bai, lapurrei eskaintzen zaien hori. Hala, lapurre. Aizue, Tolosarrak, balda Tolosako iauterian lapurrei eskinitako kanturen bat? Ez, ez da? Bai ez pa! Zein? Lapurrez esaten dute, altxaskuak! Altxaskuak altxatzearena ez da lapurrena. Hori okerrezpenago ostegun gizteneko kantua da, ez da? Bai! Igual da, orduan Txiribitonen osteguneko doinua. Tira ba, banda hemen dugunez, musika maizu! Epa! Thank you.
eta gainontzekoak, eh? Ba, oraingoan moitu behar dituzue, baino beste zerbaiten bila, txartelaren bila, hain zuzen ere, zozketaren garaia baita, bi bizikleta zozketakutuko ditugu, Forun Etxeak eskinitakoak, eta zozketa gailua hemen dugu, eta laguntzaile bat behar dut. Ia, zuetariko nork ditu galtzerdi gorriak. Zuk? Ba, zatoz, zatoz. Ia, erakutsi, erakutsi. Ia, telebistari erakutsi eta jende guztiari gorriak dituzula begira, ze gorriak eta ze politiak ditun. Hala, beste laguntzaile bat baduta. Nahikoa dugu egio, ze? Etorri, etorri. Bai, jak bi etorri zeaten, zenbaki ban aterako dituzu, eh? Ia, zuk nola duzu izena? Eine. Eine. Eta zuk? Maite. Maite. Ba, lehendabiziko zenbakia zuk aterako duzu, bale? Ia, eman ruletari, honik lehendabiziko, gero horri... Hirugarren bat ere bai, zenbaki ateratzerako? Beno, ia, lehendabiziko zenbakia, 7, 3, 9 da, 729, zenbaki horren jabea, hurbildu dadila. Eta aterazazu maitezun bigarren zenbakia. Kasu politez zatoz ona, zatoz, zatoz. Ia, etorri zaitezte ona, gerturatu mesedez. 1, 0, 9. 109 da bigarren zenbakia, etorri irukote ona, etorri. Ia, bizikletak ekartu duzu duten bitartean. Kaixo! Kaixo, arratsaldeon, nor zaitu guzu? Igor. Igor? Igor, ba, zerren bila etorri zara zu ona? Bizikletan bila. Bizikleta, ze ba? Tokatu intera. Ah, tokatu inaltza izu. Bueno ba, hartzazu eta ia zenbat mendi egotzen duzun horrekin, ha? Eta, ara, kaixo! Eta zuk txartela ekarri zu eta testiguta dena, eh? Eta zuk zen nahi duzu ba, mendik? Ez duzu nere sandalia nahi, akaso? Kambio ingo dizut? Yes. Bueno, gordun hartzazu bizikleta, zu engainatuko zaitunik ez da, eta... Bueno, ba, lagunok eskerrik asko denoi zuei iruroi, eh? Eta beste atarte! Eman ditugu bizikletak, eta izue zuentzako ere, bada, nahi baduzue, aukerarik, etxean zaudoten ontzako ere. Izan ere, Euro Disneyra bi bidaia zozketatu behar ditugu, eta horretarako zer eskatzen dizu egun? Ba, gure barrebusari buruzko iritziak, marrazkiak, bertsoak, txisteak, ipuiak nahi duzuena, edozeini buruzko, barrebuseko edozeini buruzko nahi duzuena bidaltzeko, nora, Euskal Telebista 9. postakutxa, 20.080 Donostiara. Eta horrekin bakarrik zozketan sartuko zarete, izue. Badakizue, anima zaitezte eta bidali nahi duzuen guztiak, marrazkiak, gutunak nahi duzuena. Eta orain, eta orain zein berdenik? Ja, txirri mirri eta txirri biton izan ditugu. Musika banda ere izan dugu, ze falta da? Ze? Bai, noski ez nuen azturik, txan magoa! Arratxaldeon! Jontxo, jontxo, nolako azteaten tolosarrak, eh? Eta tolosarrok. Hai! Bueno. Ze? Ah, jontxo, bai. Ondia zehate eta ondia zehate. Bueno, iso, zerta torri gana! Ondo pasatzea, bai ala ez? Eta magia pixat ikusteko prest? Oso ondo. Kaixo laguna izena? Amets. Lagundu kaldia zu. Bai, korrika, hortikan, korrika. Oso ondo, txalo ero bat. Kontxo. Amets. Kaixo, ongit horria. Mesez, hemen nerez gerretan jarriko zen. Amentxe, amentxe. Oso ondo. Lehen etortzerakoan, norbaitek esan dit. Txan. Untxiarekin zeu zer ingo alezu. Untxia, bakizute. Jontxo, jontxo. Untxiekin zeu zer ingo aldeu? Bai! Bai. Magok, askotan, geurek apelatikan zer irtetzen dugu, zer ateatzen dugu? Untxiak. Frotuko dugu? Frotuko dugu? Zer dago hemen? Jontxo!
Jontxo, zer dau? Zer dau? Jontx, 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 jontx! Ez, bi azenario. Amets, gustok aldituz azenarioak. Venga, jotake! Broma dala, oso ondo, baina jontxo eta rejontxo. Zera, saiatuko gea, saiatuko gea. Baina, magok, magiteko, batzutan, zera biltzen dugu? Nola burua! Ez, aski ondo esan dute, makiltxo edo ziri magikoa. Amets, horrela, bi eskukin horrela hartu. Tak, tak, oso ondo. Eta zer dago hemen? Txun, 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 zer dago? Jontxo, jontxo, zer dago? Adi, adi, adi! Jontxo! Hau da ziri magikoa! Baina, itxun, txun, segundo txu bat, segundo bat! A ber, mesedez. Ez, karrik asko, ez, hau broma txiki bat izan da. Ea, metz, zozer gelitzen zaigu hemen? Ez, jontxo eta rejontxo. Adi, adi, zerbait hemen atzian zozer da... Ah! Bai! Beti presto eta etorri bargea! Oain bai, hau bai ziri doktore, eh? Amets, prest, hartu, hartu ziria, eta momentu gutxi barru. Ba! Zer? Zer eta... Amets! Amets! Jontxo! Ez zera maga izango. Ez? Jontxo, txoin. Oain bai, adi, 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 txo, noski bai, baina ze pentsatzen dezute, ba. Ametxo, oain bai, eserio, hartu eta guazen deno... Ze demontre gertat... Edio, baino. Hau pulamentua. Itxoin, irten bidea badokau, itxoin, bai! Irten bidea badao! Badao, irten bidea! Amen. Txantxa besterik ez, jontxo eta rejontxo. Amets, hau konpondu barko dugu, bitu zorpi horra jartzen nahi dira. Badakit, nire kotxean martxan jarri niko horrentxe irtengo nahizta. Ez, adi, txe, badakit zingo dugu. Ha, oain, bai! Hau ez da barita ez, hau da barito noa. Adi, amets, eskoa ekarritu gu, hartu barita eta oain, bai, ez da! Zer dau? Bat eta bi ziri magikoa. Seguro mago ezarela? Beste eskua? Orain bai, hartu eta presjata! Ze txantxa, ze katxondeo dao! Guazen deno zenbatzea! Bat, bi eta iru! Kolkua bete diru. Adi. Besapea igo, besapea mesed, besoa igo, eta besapea jarriko dugu. Guain bai, jetxi, eta katiau! Zer dao, laguna? Deno, guazen zenbatzea! Bat, bi, iru, eta lau. Sardina? Bagalau. Beste besapea, eta bain bai, amaiera eman... AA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 
bero, bero, bat ametxe entzat, noski baiet, eskarrik asko amets, jetxe hortik ametan, nabazgazu. Bero laguna, broma tartian bai azkenian lortu dugu, untxia, untxia azaldu. Bero Tolosa, boa indikan saio asko gelitzen da. Urrengo arte, bai! Venga, utxi goiari, ikusiko behar, gau!